ikastaro honetan ikaseko dugu nola aldatu gure ikastaroaren, gure mudeleko ikastaroaren formatua. Horretarako ikusten duzu adibide honetan e, erlaitzetan oinarritutako ikastaro bat. Hemen duzu lehenengo urratsa, klikatuz bigarren urratsera goaz, goazen ikustea ze beste formatu edo aukera ditzak egun edo nola. E, magara gure konfigurazioa talera, ikusiko dugu, E, zenbat e, atal edo nahi ditugun, hemen diken aukeratuko dugu hori, nik zei ditut, eta hemen ditugu bestelako aukerak. Normalean, hause formato portemas edo gaika izaten da, orokorrean e, etortzen dena edo lehen etortzen dena. Horrela, hori autatzen bali madugu, horrela ikusiko dugu gure ikastaroa. E, unitate edo bloke guztiak bata bestearen atzetik. Adidez, plus ikurroni emango bagenio, Denak, bata bestearen atzetik ikusiko genituzke. Edo, ematen malima diogu minus ikurrari, ikusiko dugu atalka, blokea sarrera beti ikusgai, eta gero, e, unitatea edo aukeratzen dugun blokea eortik mugitzeko, ba, batetik bestera salto egiteko, horrela egingo genuke aukeraketa. dezagun beste formaturen bat berriro konfigurazioari edo ezarpenei emanez, formato temas jarri ordez, asteko, o formato semanal, asteko formatua hautatuko dugu. Gorde? Eta, gauza, nahiko antzeko izango da, hor ikusiko ditugu bloke guztiak bata bestearen atzetik, eta hemen ikusten duzen bezala, E, astearen e, astea ipinita dago adibidez zazpitik amairura lehen bezala plus botoiari emanda, da denak ikusiko ditugu. Baina, e, nahi badugu beste itxura bat lortu eta erlaitzen bidezko formatua hautatu, emango genioke topics in tabs e, aukerari. San behar da, e, aukera hau ez daula e, ez da beti, mudeleko ikastaro guztietan, aparte jarritakoa dela, gure kasuan, baina, bueno, i, e, administrariak ipin dezakela lasai asko. Topics in tabs da hori, eta guardar cambios, gorde aldaketak eta olaxe ikusiko genuke. Amaitu horretik, e, aholkutxo bat egiten duena da gure erlaitzak hartzen du guk blokeari ematen diogun titulua izena. Gertaliteke gure izenburua oso luzea bada, badena nahiko desproportzionatuta edo geratzea. Ordu nahi bali dugu zerbait txukuna eta motza e, erlaitzetan ikustea egingo genuke titulu hori, titulomotzo hori eman, eta gero etiketa bat e, sortu eta etiketa horretan ba, delako izen buru luzea edo ipini. E, beraz, formatoaren aldaketa, erreparatzeko formatoaren aldaketari konfiguraziotik sartu, blokeak, zenbat bloke ikusgai e, topatu nahi ditugun erabaki, eta e, formatuaren estiloa edo formatua zein izango den hautatu.